Gure eskudako ekimena gauzatzeko bi egun terdi faltan, bertan parte hartuko duten hainbat lagun ezagunen izenak kaleratu dira. Nik uste dut eskubide demokratikoa dela, aldarrikapen demokratikoa dela, ez aldarrikapen abertzale bat. Andoni Ortuzarrez gain, Pello Urizar, Joseba Egibar, Gema Zabaleta, Markel Olano, Jose Luis Uriz, Asier Arraiz, Juan Carlos Eizagirre edo Dani Maeztu. Txiki Muñoz edo eta Garbin Espejo sindikalistak. Kultura mundutik zerrenda luzea, batzuk aipatzerren, Onintza Enbeita, Kirmen Uribe, Beñat Gaztelumendi, Pantxo Arkarrer, Gontzal Mendibil edo Juanba Berasategi. Durangotik Iruñera, erabakitzeko eskubide aldarrikatuz egingo den 123 kilometroko gizakaterako ia dena prestute antolatzenik. Aurreko asteetan egindako ekitaldietan babes zabala ikusi da. Kilometro bakoitzeko 405 lagunen kopurua ziurtatuta dago eta azken egunotan ikusitako inskripzio eskarien arabera errez gaindituko da. 900 autobusetik gora beteta dute jada izena eman dutenekin.